Pasau da. Hiru hitz hauek sinonimoak dira, euskalki diferentetakoak, eta zuek asmatu behar duzu nun erabiltzen dira. Ea, nun jarriko zen dituzkete. Neskeun eguna jarriko nuke... Amen. Zuk arkakusoa esatezu. Eta nun esaten dute arkakusoa esateko, nun esaten dute kukusoa eta nun ardia. Zaharroia Gipuzkoan. Kukusoa hemen, iparralden, eta arkakusoa Bizkaian inguruan. Ez dakit, zapatua nun? Zapatua hemen esaten da baita, Bai, ez? Zapatua hemen. Ebiako itza, nun esango zenuke? Idea ikaz. Eta kirikinoa, euskalo. Nafarroa. Iparralde? Ni bintzat esaten dut. Ez daukat ideik, Kirikinoa Bizkaian eta trikua ere Gipuzkoan. Zaharroia. Nafarroan eta zehoz jartzeatik ere, ez dakite. Nesken eguna. Bai, nun esateote. Bai. Hor? Igual da bitxe. Gaizki bilean naiz. Alderantziz? Hola ese. Oso ondo. Bi horiek ondo esmatu dituzu, eta hau ere bastante. Hau ondo, Abira. eta hau hemen. Abira. Showing up doing it. If you ever